Halaz ere, gaur gauean, badaezpada ere, konpresa bat jarriko dut. Estrelita jarriz gero, badaki batzuetan odolak derrepentean ateratzen. Total, azkeneko urte honetan Estrelitak egin didan mesedearengatik. Lehen behintzat Txemarekin hilekoak bazuen alderdi on bat, oraingoan behintzat libratu gara, auskalo, pastillak Estrelita baino seguruagoak omen dira. Urte honetan egin didan mesedearengatik. Baina ez du sekula, ez eta orduan ere, hilekoa onartu, beti sentitu dut amorrazioa apur bat eta gehienetan, depresio baten hastapenak, igandea ez bazen ere. Gainera Txemak ere ez zuen hilekoa onartzen, sekula aitortuko ez badu ere. Hilekoa nuen egunetan nire gorputzak atzera egiten zion, niri ere atzera egiten didan bezala, lotara segituan potzola, aurpegi txarra duzu, tripako mina. Kontuz gero, ilea bainu ontzira sartzearekin pelukeriako lan guztiak alferrik galduko ditut. Eztula egiterakoan beste baino gorrixka bat zabaltzen da uretan, eta oraingo honetan ez da azelera ailegatzerakoan desegiten, muki gorrixka baten izpiak bezala gelditzen dira, ur beroaren azalean. Dardarka, gaur gaueko ametsaren mukiak ere efektu berdina egingo luke, agian marroiagoa. Nire odolak mundua gorritu du, bainu ontzia bera odol beroz bete duen bezala, atea itxi mundua itoko dut, ezkutatu. Aitak eta anaiak ez dute odolaren arrastorik ikusi behar, hau emakumeen kontua da. Ez dezan inor jakin, odolez betetako poltsa bat naizenik sabela pitzatu zaidanik. Sabelaren bazter batean nekea eta amorrua, auluak jaio berriak, oraindik kanta batek, Antsonen irribarre batek uxa ditzake. Bihar odolarekin batera gorputza bete eta gainezka egingo dute. Gaur arratsaldean ikastolara berandu ailegatzerakoan hartu dudan kabreoa ere. Ez nuen motiborik.